Bizitzan bakoitzak bere erronka ditu, eta nirea 200 kiloko harria jasotzea da. Ze uste zenuten, hau telebista da, ha! Joseba, ni leitzarra naiz izatez. Oain amezketan bizi naiz, bertan harri irregular bat badau, harri bat jaso nahi nuke eta entrenatzaile bat behar dut. Ondo, harri handi xamarra aukeratu duzu, Bai, baina zu txapelduna izan nazia, txapela jantzita, oain harri eskola izanik, ezan naiz toki egokinera etorri. Bai, guk aldan egingo dugu, edakutzuk izunik harria nola jasotzen den. Bale, hori oso ongi da, baina, aurretik galdera txiki bat, esan bezala txapela jantzitako hainbat alditan eta kasu hontan eskola hau zer da, zein da honen zentzua, ondare bat uztea? Bai, harri jasotzei asko gustatzen zait, 30 bat urtein ditut harri jasotzen, da, kirolen azken egun eta iritsi nintzanen, erabaki nuen eskola hartzia, 2015an, da, jota jende gehiago dabil, da, hortxe, burrukan. Lehenengo pausua probatzea izango da, ezta? Bai, danetik dago, ez. Oin neskak asko eman diote, harri jasotzeatik eta etortzen dira eta probatzen du, eta batzuk egokio dira bestia baino, baina, dana ilaundu, eta... Ni probatuko nuke egokien naizen, no ez, ez? Emango iazu hori, balidoa dago, ez? Bela, emango jo tankera. Nondik hasiko naiz? Han erronka garra garrizu, oinamen. Teknikan bat egongo da, ez? Bai, teknika esplikatzen zaila ez da, baina honena da ikustia. Bale. Imanol dakagu hemen, eta beha jarriko dugu jasotzen. Eta ni apunteak hartzen. Zuk ikasi ondo, Bale, bai. Venga. Bat. Beste bat. Pasa, Rubio. Listo. Hasiera baten zenbat altxaldi komeni da? Gorputza puntxun jarri arte. Berotu arte. Eta gero serio hasi. Serio segi. Eta kontrolio itxarrena hemen relojua. Hala eta guztik zuk irudikatzen zenun egunen baten hau dena sortuko zenula eta bideratuko zenula? Ez, egia zen ez. Esatizu lokal hau aspalditinakan, 2015an eskola itxia pentsatu nun, hor mural hortan dauden danak ibiltzen ginen orduan, da arrazkeoz batzuk utzi diote eta gehiago hasi dira. Eta gaur egun hemen bertan ibiltzeien ikasleek, perfile, neska, mutile, gaztea, zenbatetik ora... Danetik pixkat ez, oin ikusi deuna, Imanol, 17 urte ditu, eta neska batzuk hasi dira, oin gehien azken aldin modan neska daude, eta gaur bat gehiago. Oida. Jaione. Primero, eta oain ere txanda izango da, nola hasi, ez? Zure gomendio, ni honekin hasiko naiz ez bazaizu aixola, hemen truko txiki bat ingo deu, ordun, Joseba. Pixkat handio da, eta... Hori da. Ikusi ez, azoiko zaudela. Hoi da. Orduan, hemen lehenengo esku... Bere paren jarri, pixkat aurreo, hortxe. Bale. Oin, aurrena, mantaleatea berda, helduta. Bale. Eta oin, bueltaka, bizkarreaino. Segi. Bale, oin, salu dau. Txoinet? Oi, den. Da vuelta. Ja? Bota, eharra. Eharra, saldia. Ze barruna. Barrun zaude. Perfecto. Venga, Rubio. Ona. Venga, beste bat. Oidek. Ikusi hau duzu. Bai, hemen indarra beharrezko izango da, ez? Bai, lehen ikusi, teknika aldetikan errezena da bola. Bai. Horretikan leheno bola jarri dizut. Bolo bila.
Gero urruna hau izango litzake, eta zailena kubikua, ikasteko. Gehien haua kostatzen zaie. Bai, kosta, esan nahi duzu, teknikaldetik edo indarraldetik? Teknikaldetik. Teknikaldetik. Bai, indarra danakin akordeikoa. Baina teknikaldetikan bola da errexena, urruna hau, eta zailena kubikua. Oan bada hor esanera bat edo zurrumurru bat, crossfiteko mundu hori ez, honeak gerturatzen ari dela, geroz eta gehiago datozela, egie da hori? Bai, guk ikusi deuna da, lehen garai baten, kirola hau egiteko, pertsona kurtikua datzen, ez? Orduan, bilatzen zen, bazarritar olako mutilak, ez? Eta oain, zea hontan, gauden bizimodu hontan, ez? Crossfitetik etortzen dira preparautako jendia. Ja, kurtituta handik, esaten dena. Bai. Eta zuen garaietan zuek, kurtituta zenduten alde batetik, baina nahiko bakarti izango zen, ez? Edo hola irudikatzen da, edo zuk taldean entrenatzen zenun? Oso desberdina da, ni ibiltzen nintzen bezala eta nire aitare ibiltzen zen bezala, nik oin beste erabatea ibiltzen dituen mutilak, katxondeo askoekin, zerillo jarri berda nien, zerillo jartzen naiz, baina beste ambiente batekin ibiltzea. Ni bizitza osoan ibili naiz nire aita, eta nire aita esan beti izate jendiai gogorra, korta bezala gua ondon jarri eta venga, y no había perdón. Eta zuk esku hartatik edo zer gorde duzu? Bai, ikasi asko ez, ikasi bizitza osoan ikasten gutezea, baina esatizut, oin eskolan pixkat beste irabatea erakusten. Bueno, xoabe, orduan. Oida, oso hartuko zetuan. Niretzako gutxigoko bat, ez? Bai, txixo. Hau ez ikusi zuek. Ez. Venga, Rubio. Joseba, zer nolako etorkizuna ikusten diozu harri jasotzeari? Ona. Baina ez da izan nola beste kirol batzuekin konparatzeko mokoa, baina ona. Bai. Gaina gazte asko hurbiltzen nahi dien hortan, ez? Etorkizun luzea izango du lapon edo paroa, edo? Bai, hombre, batzuk azten dira zen nivel da hon, lenguako obia zan, marka obiak itezian, kilo gehiago jasotzea ez da gizien. Horrein utzita, en generalian, oso ondo ikusten. Ongi, perfecto. Nik egia esan, esperientzia atsegin izan dut. Baina, maixungandik ere jasotzea olako ikasgai bat ongi dago, beraz, favorez? Azkenian, bueltan, Oida, gerrik ongi estutu. Eta hau nola da? Aldik eta estuen, ez? Bai. Venga, ba. Hau nik ez nuen inoiz imaginatuko. Igual. Baixe, segio, baixe. Arkigua. Hau zenena da? Hau alabana da. Alabana. Izan ere, udane plazaz plaza ibiltzen da, eta horrek ze zirrara sortzen dio aita bati. Bueno, ni bi alaba ditut, ez? Eta orduan, alaba batek ez du nezerre jakin nahi, harri jakin, eta bestea berriz, hasi izan da, behan nahi duen arte. Txen, maixue bai, baina maixuri dena erreixa ezin zaio jarri, pixkat presiopen, hemen neurgailuak eta denbora. Azkenean lanea. Venga, aita gurea, da aurrea. Zeman jaso aldi? Seriak bostekoak di, ez? Bai. Venga, ba, 6. Venga. Hasi. Venga, ba. Xup! Erkeitza! Lau! Bost! Eta 6! Errekorra jaun Andreok txorien zuentzako Joseba Ostalazak 6 altxaldi, 33 segundutan. Earra!